Bueno, egunon, gu zue Aitor, Nora eta Irati gara eta gure haurarentzako mugikor aplikaziorako diseinua erakutsiko dizuegu. Bueno, hemen badaukagu aurkibide txiki bat, egingo dugula pizkatxarreratxo bat, erakutsiko dizuegu pizkatxe metodologia erabili dugun eta gero diseinuarekin sartuz eta aplikazioa erakutsiko dizuegu. Sarrera moduan pizkat kontekstuan jartzeko jarri dizuegu esalditxo hau dala aura proiektuak munduko emakumeen osasuna eta ongizatea hobetzen lagunduko duen aplikazioa sortzean datza. Haien jarduera hormonalaren jarraipena eta egokitzapena kontuan hartuz. Honekin batera, helburuak ditugu eta azkenean esan bezala emakumeen bizi kalitatea hobetzeko produktu digital bat sortu nahi genuen. Honetarako erabiltzaileen beharrak ulertu behar genituen eta horretarako pila bat aztertu dugu eta ikertu dugu. Ta, honetarako beste helburu bat daukagu talde lanean prozesu profesional baten prozesu profesional bati aurre egitea nahi genuela eta proiektu erreal baten kontekstuan jarri nahi genuen. Ta, azkenik prototipatzeko tresnak menperatu nahi genituen. Lan metodologiari buruz esatea daukat challenge-based learning metodologian oinarritu garela eta honen oinarria dela design thinkinga, nik uste hemen guztiok dakigun bezala 5 fasetan banatzen den prozesu bat dela eta lehen patizazio fasea daukagula, gero definitzea, ideazioa, irtenbide asko ateratzeko guk daukagun arazoari aurre egiteko, prototipatzea eta azkenean testeo bat egitea ea benetan daukagun arazoari ea benetan ea nola erantzun dugun jakiteko. Ikerketa eta analiziari dagokionez, gu esan behar dugu azkenean user pila bat ditugula hilerokoan zehar pila bat pila bat emakume gara eta bakoitzak bere arazoak ditu eta azkenean bakoitzak bere zikloa erabatera edo bestera eramaten du, beraz mota hauen artean gu erabaki genuen hileko min handia daukaten emakume edo pertsonak aukeratzea honen hauek dituzten gorputza zikloak eta dituzten minak haiek ulertzeko eta aldi berean emozio eta haien sintomen erregistroa eramateko eta azkenean ez hain bakartiak sentitzeko eta honetarako komunitate bat sortu nahi izan genuen guztion artean igual ni baldin badaukat app batean komunitate bat eta usuek beste bat etxetik egon arren elkarrekin gaude eta leku seguru bat lortu nahi genuen. Eta honetarako zikloaren faseak aztertu genituen, ea nola eragiten gaitun gure gorputzean, ea nola ditugun gure emozioak eta guzti, eta aurkitu genituen arazo nagusiak izan ziren emakumeen 60% baino gehiago min altua jasaten duela, Isabel mina, nekea ere, estres maila altua, irribilitatea eta horrek dakartzan gora berak eta batez ere lan eta gure bizitza
egunerokotasunean eragina daukala, eta horretarako aplikaziorako aukera batzuk ikusi genituen, eta da arazoei konponbidea ematea, eta azkenean min hori eta sintomen jarraipena eraman nahi genuen. Gero hori esan dudan bezala laguntza emozionala eta komunitate bat sortu nahi genuela, tratamendu naturalak eta aholkuak eskaini nahi genituela, ze azkenean aurretik esan duen, ez dakitze talde esan, baina azkenean medikura juten baldin bagara esaten digutela ibuprofeno eta zure etxera, eta hori ez genuela nahi, eta orduan hori tratamendu naturalak eskaini nahi genituela, eta hori azkenean gure menstruazio zikloaz ikasi nahi genuela. Bale, orain jarraitzeko nik user personasak azalduko ditut modu labur batean. Izan ere guk uste dugu garrantzi handia izan alduela user personasa ondo ezagutzea. Lehenik eta behin Leire aukeratu genuen, Leireko 20 urte ditu eta ikaslea da. Izan ere gutariko bat izan daiteke eta kuriosoa iruditu zitzaigun personasa aukeratzea, izan ere Leirek hainbat aplikazio probatu dituelako eta ez duelako aukeratu aplikazioa non ondo egokitzen den bere egoerara, eta izan ere nahi duelako aplikazioa non bere pribatizitasunak garrantzia izaten duen. Eta ondoren dekogu Aneko 32 urte ditu eta irakaslea da, eta izan ere bere bizitza pertsonalean asko afektatzen dio izaten dituen minak, eta ez du jakiten nola egin aurre min horrei. Orduan, jarraitzeko hainbat metodologia erabili genituen, lehenik eta behin customer profil baku jakiteko gure erabiltzaileak nolako beharrak zituen eta behar horiek nola asetzeko. Eta konturatu ginen beharren handiena ziklo menstruala monitarizatzeko beharra zela, hau da kontrol bat izatea eta nolabait kontrol hori lasaitasun bidez adieraztea. Orduen guk eman dotzagun erantzuna izen zen aplikazio bat sortzie emakumeen osasunerako. Baina pauta batzuk hartute kontuten, eta gure pauta nagusisek izango ziren komunitate bat bilatzen zebiela gure user personasak lehen iraitik aipatu dabe moduen, eta nolabait hori izatie modu pribau batien. Horretarako erabili genduzen metodologi desberdinek, adibidez, customer journey, atal hau erabili dugu gure user personasa hobeto ezagutzeko eta arazoak non dauden ikusteko aplikazioa erabiltzeko orduan, eta gero sortu erabili gendun bebai Moskou metodologia. Moskou metodologia erabilgarria izen da guretzako, segeizen bat metodologia honegaz ulertu dugu zer nahi dugun eukite gure aplikazioik, zer alko zeban euki, zer eukiko zeban etorkizun baten eta zer ez dugu nahi eukitie. Azteko, euki gendun oso argi, nahi gendu lehen kontrolan erregistro bat, minarena eta sentimentuarena, gero lehen aipatu den bezala komunitate bat eukitie, hau da, elkartasun bat sortzeko eta ez egoteko bakardade sentimentu hori, gero emongo gendu zen gomendio batzuk, lehen aipatu eta moduen, emongo txagu garrantzia pribatutasunari, eta bat diseinuen egendun izetie urbile. Euki beharko zeban izango zen sintomen erregistro bat, hau da, taula bidez, kolore bidez, emotikono bidez, fase bakoitzen gomendizo eta dieta batzuk eta motivazio harrak. Eta gero etorkizunera begire guzteko jakun aplikazio honek eukite baloaren erregistroa, kirola eta energia maila, jarduera sexualaren erregistroa eta irisgarritasuna. Eta geunkogun hasikera batetik oso argi zer ez genduna eukitie gure aplikazioiek. Eta izango esan behan medikoarekin kontaktu zuzena, azkan finen horrek arazuek aldabezelako eragin, eta gero beze zebala eukiko membresia edo ordainketa planak. Hau da, gure aplikazio barruen ezingo dain ordainketarik, eta beze ez da eukiko publizitaterik. Bueno, eta honekin jarraitzeko benchmarking bat prestatu genuen. Benchmarking hau egiteko aztertu genituen hainbat aplikazio ziklo menstrualarekin lotuta, eta konturatu ginen ez zutela komunitate bat edo foro bat galderak egiteko. Orduan, horretan zentratu nahi izan ginen batez ere. Gero, fluxu diagrama bat prestatu genuen, eta hau pizkat labur biltzeko
aplikazioa deskargatzerakoan galdetzen dizu ea zure lehenengo aldia den edo ez, eta pues, zure erantzunen arabera galdera batzuk erantzungo dituzu, zure lehenengo aldia bada, pues, aplikazioak informazio pizka bat jasotzeko, eta ja kontu bat baldin baduzu, pues, login egiten duzu, eta ja automatikoki pues, dashboardera eramaten zaizu, eta hori ja pues, aplikazioa erabildi ahal izan duzu. Erabiltzen hasti ahal duzu. Bueno, ere prestatu genuen pues, gure diseinu sistema. Nahi genuen hasiera batean pues, 5 oinarritan oinarritzea, batez ere zikloaren registroa izatea, esan dudan bezala pues, chat bat izatea edo foro bat izatea, gomendio personalizatuak izatea zure datuen arabera, eta ere bai pues, ziurtatzea erabiltzaileen pribatutasuna pues, erabiltzaileak seguru sentitzeko, eta azkenan diseinu atsegin bat izatea eta erabiltzailea nahiko hurbila sentitzea, osea, konfiantza sentitzea. Eta, bueno, tipografiari dagokionez, intertipografia erabili genuen, azkenean sans serif tipografia bat da, eta pues, nahiko ulerterraza da, eta argia, eta gainera familia nahiko handia dauka, orduan nahiko malgutasuna dauka pues, aplikazioan erabiltzeko. Koloreari dagokionez, 60-30 legea erabili genuen, horrek esan nahi du pues, kolore base bat hartu genuela, gure kasuan morea, eta pues, bere komplementarioa horia, pues, aplikazioaren 30%ean erabilita gutxi gora bera, hau da pues, botoietan edo sekzio pues, nahiko txikietan, eta gero 10% pues, grisa izango zela. Hau pues, leku oso pues, espezifikoetan eta pues, tonalitate askoetan. Eta pues, ikonoei buruz, hauek dira gure ikonoak, nahiko forma borobilduak baina geometrikoak erabili ditugu, azkenean pues, gertutasun hori transmititzen dute eta pues, hori gutxi gora bera da. Bueno, eta orain ikerketa prozesu honen guztiaren ostean, pues, prototipoa erakutsiko dizuegu. Bueno, aplikazioa deskargatzen duzunean, lehenengo ateratzen den pantaila hau da, Aura aurkezten da. Eta, bueno, hori, hola, soy Aura. Eta hemen, zure informazioa jasoko duela asaltzen dizu, horregatik termino horiek onartu behar dituzu. Eta galdetzen dizu, ea zure lehenengo aldia den aplikazioa erabiltzen, bai ematen bat diozu, berriz ere esaten dizu hartuko dituen datuak modu pribatu batean hartuko dituela, baina beharrezkoak dituela hartzea zure erregistro hori egiteko. Eta galdera batzuk egiten dizkizu, adibidez jaiotze data, ziklo erregularrak badituzu edo ez. Gero, zeintzuk izaten dira normalean zure sintoma ohikoenak zikloarekin zaudenean. Gero, zein da zure helburu nagusia edo aplikazioa erabiltzeko. Eta, atzera ematen badiozu, ematen badiozu aurreko pantailan zure lehenengo aldia ez dela, pantaila honetara eramaten dizu hala ere, eta hemen erregistra zaitezke zure korreoarekin eta dena. Eta azkenik, nola topatu duzun aplikazioa, eta eramaten zaizu lehenengo pantaila orokorrera. Hemen ikus dezakezue zauden astean edo, eta eguna zehazki, adibidez gaur ekainak 3. Gero behan hemen jartzen dizu ze fasean zauden, oraintxe bertan fase lutea izango litzateke, eta horregatik dira kolore horiek, bestela gorriak edo beste kolore batez izango ziren. Gero behan, hilekoa hasi bazaizu ematen diozu periodo komenzau, eta hemen erregistra dezakezu eta zure aurreko hilekoak ikusi eta etorriko direnak. Eta etorriko direnetan ikus dezakezu hilabetean zehar zein fasetan egongo zaren egun bakoitzean.
eta gero hemen jartzen dizkizu gomendio batzuk, adibidez, baja el ritmo zure erregistroaren arabera, eta hemen zure sintomak erregistra ditzakezu, adibidez, cómo te has sentido hoy, qué dolores has tenido, eta abar. Gero, hemen navigazio barran ezkerrean txataren edo komunitatearen atala egongo litzateke, hemen pilo bat galdera ikus dezakezu, beste erabiltzaile batzuek utzi dituztenak, eta hemen jarri dezakezu en favoritos, galderaren bat interesatzen bazaizu, ematen diozu a favoritos. Gero, bertan egiten baduzu klik, ikus ditzakezu badauden pilo bat erantzun, eta hauek ere jarri ditzakezuen favoritos, edo horiei erantzun, edo zu beste galdera bat erantzun. Eta atzera ematen badiozu, zuk ere beste galderaren bat jarri dezakezu, eta argazki bat igotzeko ere aukera duzu. Eta azkenik, perfilaren atala daukagu, hemen zure erregistroen araberako informazioa ikus dezakezu, adibidez, grafikos e informes, hemen zure patroiak eta ikus ditzakezu, grafikoen bidez, eta hau ikus dezakezu hileen bitartez, eta baita beste urteetan izan dituzunak. Eta hauek ere jartzen dizkizu zeintzuk izan diren zure patroioikoenak. Gero hemenen guardauz, lehen komentatu dudana, ikus ditzakezu zeintzuk izan diren zuk favoritosetan jarri dituzun galderak edo erantzunak, zure interesen arabera ikus dituzunak. Gero ajustes de privacidad, hau da aurreko atalan esan dizuna, zure datuak modu pribatu batean gestionatzen direla, baina beharrezkoak direla hor sartzea aplikazioa funtzionatzeko. Eta azkeniken ayuda, edo zer zalantza behar baduzu edo zeo zer, hor jarri dezakezu. Eta hau izango zen guztia, eta mila esker. Zorionak, baina ez duzu aipatu testeoaren fase horretan zer egin duzuen? Mesedez, esaldu egin alduzue? Bueno, azkenik erakutsi dizuegun aplikazioari aplikazioak izan dituen emaitzak erakutsiko dizkiezuegu. Guk gure inguruan galdetu genuen, gure lagunei ezagutzen dugun jendeari, ze azkenean adibidez gu gure kuadrillan galdetzen badugu egunerokotasunean hitz egiten badugu, badakigu zeinek pasatzen duen txarrago edo zeinek hobeto, eta orduan pertsona horiei eman genien gure aplikazioa, frogatuz eta hola erantzunak izateko. Orduan, ikus dezakezue hemen argazki hauetan, diseinuari dagokionez galdetu geniela ere. Nahiko gustatu zuela orokorrean aplikazioa, erabiltzeko erraztasuna zeukala, ere galdetu genien ea gomendatuko luketen beste pertsonei, eta ea egunero erabiliko luketen, eta horiek dira emaitzak, eta aldi bereak aplikazioa erabiltzean nahi genuen jakinea frustratua sentitu ziren edo ez, ea konfiantza ematen zuen aplikazioak edo lasaitasuna, edo igual urduri jartzen ziren ez zuelako zerbait funtzionatzen, eta horrelako galderak. Eta azkenean atera genituen ondorioak dira pixkat oso ondo dagoena, ikusi genuen orokorrean hori esan dudan bezala diseinua asko gustatu zuela, ze azkenean nahiko intuitiboa sentiarazi zutelako, kolore eta tipografiaren gatik berdina asko gustatu zuen,
oinarrizko navigazioa zeukala eta hilerokoa monitorizatzeko aplikazioa izanik oinarrizko atalak zituela ere, eta lasaitasuna eta segurtasuna ematen zuela, eta hobetu beharreko atalak izango liratezke adibidez txata sekzioaren atala, igual beste erabatetara planteatu behar genuela, igual ondoan adibidez, nire lagun batek esan zian, igual ondoko kolore degradatu hori galderekin solapatzen zela edo nahazten zela pizkat, gero botoi batzuen tamainak aldatzea eta 56 baino gehiagoko adin taldeentzako erabiltzeko erraztasun bat igual jarri behar genuela, ze azkenean gu gaztea gara eta aplikazioetan ondo ari gara, baino igual jende helduago bat galtzen da. Eta hoize. Eta aldaketa horiek egin dituzue edo egiteko daude? Etorkizun batean egiteko izango liratezke. Ondo da. Hola, enhorabuena por la presentación. A mí me llama la atención que habéis dicho que la aplicación no va a tener ni publicidad ni monetización, entonces me gustaría saber un poco cuál es vuestro plan para pagar la fiesta. A ver, pues que, realmente en eso la verdad que no hemos pensado, pero sí que es verdad que lo habíamos puesto más que nada por el hecho de que cuando tú entras en una aplicación es muy incómodo que te estén cada vez que tocas un botón saltando anuncios, que de repente se te sube el volumen de un vídeo. O sea, era más que nada por eso, que igual pues en la pantalla de inicio hay que poner, porque si no, no se sustenta el proyecto, pues puede ser. Pero que no sean igual anuncios que de verdad te frustren, porque es que si no, no vas a querer entrar en la aplicación. Era más que nada por eso. Podrían ser como colaboraciones. Se podrían hacer colaboraciones distintas con distintas empresas y luego pues tú les das sus anuncios pero de forma recíproca. Es decir, por ejemplo, si nos dice Kilómetro Cero, queremos colaborar con nosotros, ¿vale? Nosotros damos remedios diciendo que el Kilómetro Cero es bueno para la dieta, para no sé qué, y así poder tirar nuestro proyecto adelante. Era más que nada para que no hubiesen membresías y así, porque da como la idea de que entras, en plan tienes acceso a ciertas cosas, pero si pagas tienes acceso a más cosas y es como, en plan, queríamos que los usuarios se sintiesen todos iguales. En ese sentido. Perfecto. Eskerrik asko.